Ongi etorri entzuleok, turra Bilbotik abiatzeko, egun gutxi batzuen faltan, hementxe gara berriro ere, beste gonbidatu berezi batekin, hau ere turrean dezentibilitakoa, baita emaitza hona lortu ere, Usur Bildarra bera, Aimar Zubeldi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, hasteko zergatik da turra hain berezia? Bueno, hitzekin esplikatzeko neko zaila da, Galdera askotan egin diate, baino, bueno, ni lehenengo aldizko retunean segituan ikusi nun, ez? Oso berezia zala, ez? Beste lasterketa batzutan egon da nintzen, baina ura ikusitakoan, ja aurretik ere telebistan ikusten genuen, eta ikusten genuen noraino iristen zen, ez? Norako, zabalkuntza zeukan bertan egindako edo zerk, eta lehenengo aldizko horretu nuenean ikusi nuen, ez? Uste baino gehiago zela gainera, eta gainera nik uste dut handik ona ere turrak asko zerbait egin badu handitzere egin duela, eta bertan edon den erozein txerrenduarik lasterketarik handiena dela esango dizu, ez. Giroan izan zara, bueltan akaso gehiago, turrean ere bai. Zer egiten du ezberdin? Turra girotik, bueltatik? Bueno, hirurak egun berdinak dituzte, ez? 23 egunetan konpetitzen den lasterketak dira, baina, giroak agian badu halako, ez dakit romantizismo bat edo, ez? Italiarrek giroa, bere lasterketa bezala daukate oso kutxuna dute, eta nolabait aspaldiko txerrendularitza bat edo usaitzen da bertan, ez? Zerbait badu giroak, lehenengo astean bolatak dira, eta batez ere azken urteotan ikusi dugun bezala, azken asteko gogortasun hori, ez. Turra aipatu dugun bezala, txerrendulari orok joan nahi duen lasterketa da, bertara iristen diren txerrendulariak eta taldeak ere esango nuke, beti zertxo bat gehiago jartzen dutela, ez, motivazio estra bat dago, batipat, urteko jonbo garrantzituenetakoa delako, eta bertan egiten den orok, mundua zeharkatzen duelako, ez, izugarrizko, zabalkuntza edo dauka, oi hartzuna dauka bertan egindako edo zerk, eta Espainiko itzulia berriz, esango nesake, agian hiruretan errazena dela egiteko, esango nuke, lehenengo aldiz handi bat egiteko agian egokiena edo hasteko behintzat errezena izango litzatekela, baina irailean jokatzen da, beste biak egin ondoren, eta esan genezake nolabait ere urtea ondo ez baldin bada joan, urtea salbatzeko lasterketa egokia dela, ez. Gainera, temperatura altua gustatzen zaizkizula esan diguzu, beraz, bueltan gustora ibiliko zinen, bintzat, klima aldati bintzat. Bai, hori da, ez, orduan, batipat, Espainia aldian jendea oborretan egoten da, buelta orduan hasten da, eta zerbait baldin baduka ezaguarritzat beroa da Espainiako itzuliak. Aritu gara erredakzioan galdezka, eta denek dugu, turrarekin nolabait anekdotaren bat, oroitzapen bat txikitakoa. Ez dakit, zure txikitako oroitzapena turrarekiko nola zen? Nola ikusten zenuen? Nik oroitzen dudanan nire gazte denboretan batipat Miguel Indurain handia, bost turre horietako bat irabazten da, ez? Eta, aurten ere, turra Bilbon hasten denez, gogora etortzen zaitere Donostian hasi zenekoa, ez? 92an izan zen okerrez banago, eta gogoan dut bigarrengo etapan gainera, Donostiatik irten eta Zarautzaldera egin zuten, Usur Bildarra naiz esan duzun bezala, eta bertan egon nintzen, ez? Halako kruze bat egiten, eta goi guztia errepidearen ertzean pasa genduen. Referentea galditu behar nizkizun, Indurain apatu duzu, hori izango da bat, seguru, ez dakit besteri baduzu nola? Bai, dudari gabe Indurain, ez? Gainera, nire ezagurrak ikusita ere, zerbait antzekoa baldin bagenukan, hori genukan, ez? Erlojupekoak ondo, eta batipat, mendian defenditu, eta, baina, gero persona bezala ezagutzeko aukera izan dut, eta referente izaten ere jarraitzen du, ez? Eta gero Marino, Julian, eta, asko daude, ez? Baina, batipat, Miguel, batez ere, nire gazte denborenetan, eta, txerrendularitzarekin, nolabait ere, alako amodio bat sortu zenean, bera zegoelako, hor puripurien, ez? 2001an dator zure lehen turra, baina 2003an 5. izan zinen dagoeneko sailkapen nagusian, Iban Maio ere uste du 6. izan zela. Euskaltelek turrean ordurarte izan zuen parteratzerik onena izan zen, ez da nola gogoratzen duzun? Dagoeneko top 5 bat, bada zerbait. Bai, agian guk espero baino lehenago etorri zen emaitza hori, ez? Gure okerrez banago 3. turra izan zen bai niretzat eta bai Euskaltel Euskadirentzat. Eta gogoan dut batez ere lehenengoa asko sufritzeko urte izan zela, ez? Konturatu ginen ari iritsitakoan ere lasterketara bat ezberdina zela, asko geneukala bertan ikasteko,
Halako zaplastiko batzuk ere jaso genituen, ez? Bat gogoan dut lehenengo astean abaniko batzuetan atzean geratu ginela gira talde bosoa eta bueno, denbora askora iritsi ginela, ez? Eta parrez batean. Baina, bueno, emaitza onare lortu genuen, Laisekak Luzardien azken astean azken aukeretan gainera irabaztea lortu zuen eta bueno, momentu hura ere berezi izan zen, ez? Askotan aipatu dut Laiseka helmugara iritsi zenean, bueno, bertan ja euskaldun asko zauden, gertutasunatik batez ere eta momentu hartan ni eta beste taldekide batzuk Luzardien hasten ginen eta nolabaiteko horru egin zuen, ez? Mendiak, ez? Entzun zen Laiseka sartu zenean, bueno, nolabait futbolean alderatzera, futbolarekin alderatzen nolabait gola sartzen denean edo halako oio handi bat entzun zen, ez? Eta bueno, hori gogoan daukat, ez? Eta bueno, aipatu duzun 3. urte hortan, bueno, agian urtetik urtera lasterketa ere ezagutzen joan ginen, baina bueno, gazteak ginela ere, auker hori etorri zen, ez? Gogoan dut oso ondo hasi genuela turrura ere, ni lehenengo hasierako erlojupekoan ere 3 lehenengoetan izan ditzen, lehenengo mendian ere Alpe d'Huezen Iban Maiok etapa gairepena lortu zuen, eta turro oso egin genuen, ez? Honenen pare ibili ginen mendian ere, Pirineetan, eta maitza hori lortu genuen bukaeran ere. Aipatu duzu, lehen aldia turrean, ez, pixka bat ikasteko da, ez? Pixka bat esan duzu, abanikoetan, eta bueno, zaplasteko pixka bat jasotzen dutela, nola doa bat lehenengo turrera? Arrotuta, errespetuarekin edo nola iristen da bat? Bai, nik uste errespetuarekin, ez? Batez ere, agian orduko txirrendularitza oraingo aukerin aldatuz pixkat aldatu da, ez? Iritsi ginenean gogoan dut, Inigo Txaurreau eta David Etxeberria zirela turra egina zuten bakarrak taldean, eta beraiei aholkuak eskatzen genizkien, ez? Batez ere lehenengo aste hori gainditzeko, batez ere erorketa horiek ekiditeko, ez? Hala ere izan genituen erorketak eta bueno, baina garrantzitsua dela uste dut ere lehenengo tur edo lehenengo itzule handi batean txirrindulari gazte batek edo lehenengo aldiz egiten duen batek bukaerara erretiriztea, ez? Asko nahiz eta sufritu eta emaitza honak ez lortu asko irakaspen handia da bai. Bueno, aipatu dugu 2003an 5. 2004an ordea, tura utzi behar izan zuen okerrezpanago. Ez dakit aurreko urteko emaitzak ikusita, ez? Pixka dezepzio izan ote zen edo? Bai, hori dudarik gabe. Gogoan dut, urrengo urtea adibidez oso urte guztia horretan pentsatzen egon ginela turrean, eta mimoarekin prestatu genuen, ez? Baina aldiz, gauzak kontran etorri ziren, belauneko tendiniti batekin Pirineotan etxera etorri berri izan nuen, eta gogorra izan zen, ez? Baina, gauza guztietatik ikasten da, eta zerbait ikasi behar genuen, gogor saiatu behar genuela lanean berriz ere, ez? Eta, gero etorri ziren urte batzuk hobeak besteak baina, irakaspen ona izan zen urte ere. Okeraz banago, Maiok ere utzi behar izan zen? Bai, hori da, ez? Nik Pirineotan utzi nuen, eta berak handik pare bat egunetara ere etxera etorri zen, ez? Bueno, okerazpanago 16 aldiz hartu duzu parte turrean, nolakoa egun tipikoa zein da errutina, zure errutina, bertako egun batean? Azkenean robotak bezala egiten du txirrindulariak, ez? Dena oso barneratuta dukazu eta nolabait ere konzentratuta zaude, halako burbuila batean sartuta ere bai, taldearen barruan, nolabait automatikoki egiten dituzu gauzak, ez? Badakizu, goizean jeiki eta lehenengo gauzak gozaltzea dela, saiatzen zara, etapa begiratuta hausnartuta dukazu urrengo gunean ze edukiko duzun, eta gauza bat edo bestea jaten duzu, gauza prestatu, logelara joan ondoren, eta gaur egun talde guztiek dituzte autobusak, eta autobusean iristen zara, ordu terdi, ordu bete lehenago irteerara, eta bertan kilo zuzendariakin azkeneko bilera ero egiten da, ez? Azken xetasunak ematen dizkizu etapararen gain, non dauden puntu kritikoak, nolabaiteko estrategia hori nola izango den taldearena, eta salidarako prest, ez? Behin salida eta lasterketa bukatakoan, automatikoki urrengo gunean pentsatzen haste zara rekuperazioan, ez? Iritsita segituan taldiko sailariak egiten dituzte, bere bakoitzaren bidoiak bakoitzak nahi duenarekin prestatuta rekuperazioari hasteko, autobusean dutxatu,
zerbait jan, bidean, iritsitakoan hotelera, bueno, masailariak ja preste egoten dira, eta segidan afaldu, eta bueno, eta berriro buklea hasten da, ez? Eta horrela egunero, ez? Egia esan oso konzentratuta zaude eta neko askar pasatzen da, ez? Nolabait, egun bat pasatzen den urrungoan hasten zara pentsatzen eta horrela automatikoki 3 aste eta bueno, gero bukatutakoan atzera begitatzen duzunean, badirudi denbora asko dela ere bai, baino azkar pasatzen den denbora da. Aipatu duzu robota bezala, justu Mikel Astarlozak aipatu zigun monotonia hori berarentzako bereziki oso nekagarria zela. Fisiko eta psikologikoa baino monotonia hori zela berarentzako gauzik okerrena. Bai, eta bueno, horretako ere entrenatuta zaude, ez? Nolabait ere, bueno, estres puntu hori ere gainditzen jakin behar da, ez? Batez ere lehenengo astean, bueno, indarra puri-puri daudenean eta bueno, errepideak estuak direnean eta denok aurrean jo nahi dugunean horrek sortzen duen estresa, zuzendaria ere pinganillotik aurrean egoteko esaten ari zaizunean eta bueno, horrek nolabaiteko zerbait ez badut orain falta motatzen egun horiek dira, ez? Eta egunetik egunera ere berdina egiten eta gogoan dut ere, bueno, gogo sartzen dela ere bai, ez? Lehenengo deskansu eguna, bigarrena ere bai, baina lehenengo agian psikologikoki importanteagoa da bigarrena fizikoki dan bezala, ez? Lehenengora, bueno, lehenengo aste hori pasatakoan iristen da eta bueno, helburuetako bat nolabait ere denborarik galdu ez izaten da eta bueno, erorketarik ere ez baldin baukazu asko zubeto, ez? Eta bueno, karga handi bat kentzen da gauzak ondo joan dira. Baiz, asko aipatzen da mendiko etapak, ez? Mendiko etapa garrantzitsua dira, baina gero gainontzekoak lauak izanagatik ere 200 kilometro hor, claro, tentsioa, erorketak eta saiestu berria eta aurrean egon behar duzu eta hor sekulako gaur egun batez ere sekulako tentsioa ikusten da etapa horietan. Bai, nik uste dut gainera horreko okerrera egin duela, ez? Askotan esaten genuen taldean barruan ere, ez? Bagenekiela, bueno, labaiteko txarteltxoak bazituela bakoitzak eta bueno, kasu horretan tokatzea baino nahi zenuen ez tokatzea, ez? Bazenekien erorketak egongo direla, baino ekidita da garrantzitsuena, ez? Zergatik, bueno, erorketa badukasunean errekuperazioa ere nolabait ere eten egiten da, ez? Eta bueno, nolabaiteko karga handi bat gehiago daukazu eta bueno, indarrak ere xahutzen joaten dira eta hobez izatea, ez, erorketa horiek. Bueno, gero, kuriosidadez, askotan kirolariek, bueno, badituzte bere maniak, superstizioak, ez da gizu badituzun, edo izan dituzun? Bueno, nik uste dut ez naizela superstizioa, baina, bueno, nonbait gauzak ondoa irten direnean gero saiatzen zara, ez? Gauzak berdinak egiten, ez? Ez dakit superstizioa den ala ez, baina, bueno, gauza horietan behintzat saiatzen ditzen, ez? Gauzak nolabaiteko metodo batekin egiten, ez? Bueno, 3 aste irauten dituzte itzuli handiak, fisikoki, esan beharrik, sekulako exigentzia dutela, mentalki ere seguro baietz. Ez dakit, zure ustez bintzat zein den gogorren, alderdi fisikoa edo mentala? Fisikoa dudik gabe, ez? Azkenean, 3. aste horretan ja fisikoa kontatzen du, bueno, norberaren gaitasunak ere bai, ez? Baina, bueno, fisikoki 3. aste horretara indarrekin iristea garrantzitsua da. Nik uste dut, ia denak gainberan hasten dutela, baina, bueno, batzuk zertxo baito beto, ez? Oso garrantzitsua ere prestakuntza nola joan den eta nola iritsi zaren tur horretara, ez? Oraindikan ere, bueno, pixka bat gora joteko aukeran iritsi zaren edo bueno, batez ere oso ondo eta gainbera zoa zen, ez? Eta diferentziak horiek markatzen dituzte, ez? Baita gogortasunak ere, baina, bueno, batipat prestaketan nola joan diren gauzak. Bueno, aipatu dugu txirrindularitza exigentea dela, hori badakigu, itzuli handiak zer esanik ez, eta hor gogortasun horretan nolabait laguntzen dutenak zaletua dira, eta zuek, bueno, bizitu zen dute marea laranja eta ez, euskal zaletuak, ez da nola gogoratzen duzun zuk momentu hori, aro hori. Momentu oso polit bat bezala, ez? Aipatu dugu, ez? Bueno, Euskaltel taldea ere, bueno, lehengo aldiz joan zenean, bueno, gonbidapen bezala lortu zuen, eta bueno, gero, pixkanaka ere taldea goruntz joan zen, ez? Gu gazteak izan ginen lehenengo aldiz joan ginenean, baina, bueno, azten joan ginen bezala ere, talde ere hasi zen. Horrekin batera nik uste dut ere, eta bueno, gainera nahi gabe, ez? Marea naranja hori ere, bueno, berarekin etorri zela, eta momentu oso politak izan ziren, ez? Gogoan dut 2003an, bueno, agian etxera etorretakoan gehiago konturatzen zara gauza horietaz, batez ere ikusten dituzuen bideoak eta barregatik, baina, bueno, momentu oso politak izan ziren, ez? Gogoan dut Tourmaleten gora, nolabait Tourmalet ere, bueno, turreko mendate mitiko bat delako,
nola goien pasa ginen Armstrong, Urrich, Iban Mayo eta ni, ez? Eta bueno, nolabait betik begiratuta ere marea naranja hori marraztuta zegoen, ez? Mendian eta bueno, gauza oso urte politak izan ziren, ez? Nik uste dut bueno, jendea ere nolabait identifikatuta ikusten zuela bere burua taldearekin eta bueno, jende asko urtero joaten da Turrera Euskal Zalegoa, baina nik uste dut urte haietan bueno, goia jo zuela ere bai, ez. Esango zenuke Euskal Zalegoa dela nolabait sutsuena txirindularitzan kontuan hartuta. Bueno, munduan zehar badago jende, bueno, holandarrak ere oso ezagunak dira Alpe d'Huez mendatean, belgikarrek ere beraien klasikak oso sutsu bizitzen dituzte, ez. Baina, bueno, nik uste dut batez ere txirrendulariek badakitela ere hemen ere Zalego oso sutsua dela, baina batez ere txirrendulariak errespetatu egiten ditu, ez. Badakite asko harritzen dira nola bakoitza ere bere izenagatik deitzen dituzten, eta bueno, batez ere, bueno, leku guztietan daude ondoan korrekasten diren horiek, baina bueno, batez ere nik uste dut txirrendulariek, kanpoko txirrendulariek badakitela hemengo Zalegoak asko respetatzen duela eta horregatik gustatzen zaie hemen lasterketa egitea ere. Bueno, esan dugu, 16 parte hartze, 2003an, 5garren, 2006an, 8garren, 2007an berriro ere 5garren, 2012an, dagoeneko trekekin esango nuke, 6garren, 2014an, 8garren. Urte asko dira, top 10ean, eta Astarlozak esaterako aipatzen zigun, berarentzako zailagoa dela top 10 bat egitea etapa garaipen bat lortzea, baino, beraz meritu handiko ibilbidea. Bueno, nik bat lortu dut, baina etaparik ez del lortu, ez, niretzako agian egon naiz gertu, etapa batzuk gogoan ditutu, bueno, hankak banituenak bueno, bentsat etapa irabazi edo inguruan egoteko, baina bueno, nire ezaugarrietako bat ere, bueno, nolabaiteko azkartasun hori azken metrotan ez egitea izan da, eta bueno, horregatik nik uste dut ere ez daukadala, ez? Aldiz bestea, bueno, nolabait ere gehiagotan egin dut eta bueno, errazago agian irutze zait, ez? Argi dagoena da, bueno, top 10 bat egiteko, bueno, 21 egunak horregan behar duzula, ezin dezula inungo, bueno, egun txarrak izaten dira, batzuk besteak baino hobeak, baina bueno, oso txarrek ezin duzu eduki, ez? Eta bueno, horregan behar da egunero, bueno, barruan ere nerbiak horregoten dira, lo ere ez da hain ondo egiten, eta bueno, beste une batzuetan tokatu zait, bueno, Turra bestera batera bizitzea, batez ere nire azken urteetan, beste batzun laguntzan edo morrontzan, eta bueno, beti izan dut, ez? Era horretara disfrutatu egiten dela, baina batipat lasai egiten dela lo, ez? Hori bai. Bueno, gainera, kurioso egin zaitez, lortu duzulako topa 10 egitea, baina oso urte ezberdinetan. Esaterako, 2003an, 2006-2007an bai egin zenuen jarraian topa 10, baina 2003an 5garren, gero 2012an, hor tartean gainera gora bera askorekin. Ez da egin ohikoa den edo? Ez, bat esango dezake nire bigarrengo aro horretan, bueno, Euskaltel taldetik atera nitzenean, bueno, beste rol batean nagoelako ere bai, ez? Agoan dut, Astanarekin lehenengo Euskaltelitik lehenengo aldiz atera nitzenean ere super talde batera iritsi nitzela, ez? Eta bueno, argi neukan zein zen nire lekua, ez? Baina, bueno, beti ere preste egoten nintzen, ez? Izan ziren urteak nolabait ere, bueno, beste lider batzukin joan ginenak, baina erorketagatik edo zer gauzagatik ez zaudenak hor aurrean, eta bueno, nire aukeratxo ikusi eta aprobetxatu nituenak, ez? Gehien bat horregatik esango nuke, ez? Aukera ikustean, bueno, nik alegintzen nintzen aprobetxatzen, batez ere, bueno, nire lana ere beraien ondoan mendatetan egotea zelako, ez? Eta bueno, beste egunetan lasaiago ero, bueno, denbora nik galdu gabe egotean banitzen, bueno, berriz ere aurrean egoteko aukera nuen. Bueno, Gara egunkarian Joseba Iturriak jarraitu ditu txirindularitza kontuak eta badugu bere galdera bat zuretzako, zer dion? Nik Aimar, galdetuko nizuke 2003ko Turrari buruz, ez? Igual hori izan zen teorian, edo bintzat hori baten zuen Armstrong Aulesiak erakusten zuen. Zuek ikusi zenuten igual Tur horretan Armstrong menperatzeko txirrindulari bat zela, edo hala ere denon gainetik zegoen? Orain hotzean pentsatuta nik uste dut agian bai Urrik eta bueno, gu ere gertuen egon ginen urtea ura izan zela, ez? Gainera urte ura izan zen ere belokik erorketa gor ura izan zuenekoa,
Eta bueno, gerora ere pentsatu dut, ez? Beloki gerorketa hura ez balu izan, eta bueno, nola izango litzaken turralaren bilakaera, ez? Egia da, azken etaper arte, bueno, erabaki gabe zegoela, ez? Eta denak oso gertu zegoela. Fisikoki nik uste dut urte harretan gehien kostau izan zitzaion urtea izan zela, baino zerbaitetan gogorra bazen eta ona bazen bera psikologikoki izan, eta nik uste dut alderdi psikologikotik irabazi ziola urritxi turrura, ez? Batez ere, bueno, oso gertu zaudelako, gainera erlojupekoetan bera baino izan zen, beste urteetan ikusi ez genuen bezala, baino bukaera itxi eta bueno, nola Luzardi nola atera zizkion 45 segundo horiek eta nahikoak izan ziren turre irabazteko, nik uste dut buruz oso gogorra zelako izan zela. Bueno, izen handiko txirindulari askorekin izan zara zuleian, Armstrong nolabait esatearen ez, guztiok ezagutzen duguna, nolakoa da bera? Bera Amerikarra da, bueno, taldean berarekin egotea tokatu zitzaidan, ez? Eta bueno, nerekin behintzat bueno, beti ondo portatu zen, taldekide bat gehiago bezala. Egia da, bueno, une harretan bueno, bera izara handi bat zela, ez? Eta batez ere, bueno, zerbait harritu badin duen talde txiki batetik etorrita, hastan ere ditzakoan zen, bueno, bere inguruan zeukan jende guzti hori, ez? Izara handi bat zen, eta bueno, mediatikoki ere asko mugitzen zuen. Baina, bueno, batez ere psikologiko zen gogorra, ez? Berak, bueno, nolabait, egun batean, bueno, sufriarazten bazioten, ez dakit, nolabait edo mindu edo egite zen, eta urrungo gunean nik uste dute handikan ere indartxoago zela, ez? Batez ere, bueno, buruz pentsatzen zuelako, bueno, atzo eman zen idaten, baina nik gaur emango dizuet, ez? Nolabait, karakterrez, kontadorren antzeko esango nuke, ez? Kontadorrek ere, bueno, etapa batzuk izan zituen, bueno, nolabait eroko, bueno, gaizki edo geratu edo denbora galdu zuenekoa, baino autobusera iritsi bezen protoz egiten hasten zen, liburuxka irikitzen zuen urrongo gunekoa, eta ja berak planeatzen zuen nola izango zen urrongo guna, ez? Eta beste guztiok esate genuen, bueno, a ber nondikan datorren hau, behintzat bukaeran egiten duen, edo, baina bai, zerbait berezia bazeukaten alde horretatik behintzat, psikologikoki, ondo zaudenean bazekiten beraiek oso goian zaude dela eta honen emateko kapaz direla. Eta lehenengo hartu emanean, Armstrongekin esaterako ez, zuentzako ere izango zen pixkat, nolabait izarra naiz eta berarekin lehiatzen egon edo taldean, nolakoa da, errespetua ematen du edo? Bai, batez ere horregatik ez, bueno, bera bestela gertukoa zen ez, baina bueno, taldean geudenean eta autobusean eta bueno, batez ere zeukan inguruagatik ere bai, ez? Nolabaiteko burbuila bat ere bezala bazeukan, baina bueno, gurekin taldekidekin bat gehiago bezala zen, ez? Eta bueno, bintzat talde horretatik ez daukagu berarekin kexarik. Bueno, gero dopinaren kontu datorri zen, ez dakit aurre ikusten zenuen, espero zenuen edo sorpresa zarrapatu zintuen? Batez ere sorpresaz, ez? Batez ere, bueno, gero torrezelako, gainera urte bat edo bi edo txerrendularitza utzita egon zen, gero bueltatu zen, eta bueno, gero utzi ondoren urte guzti hori etorri zen, ez? Baina, bueno, egia esan espero ez genuen gauza bat, eta bueno, ez dakit azkenean nik bakoitzak bere teoriak ere baditu, eta bueno, labaiteko show bat ere montatu zen nik uste guzti honen inguruan, ez? Bueno, gero, anekdota asko bizitakoa izango zara, ez dakit baduzu nola ahaztezin bat edo goratzen duzunik, espeziala? Bueno, anekdota pilo bat, asko galdetu didate, Astanara mugitu nitzenean, bueno, batez ere autobusean, asko hitz egin da horretaz ere, bueno, genukalako Alberto eta Lanz taldean, lehenengo eta hirugarren izan ziren, eta bueno, asko hitz egin da egun batean egon zen, bueno, halako diskusio bategatik ere bai, baina bueno, bertan gaudenak nik uste dut dena ondo kudeatu zela, eta bueno, batez ere hitz egin berzuenak izan zuen momentu horretan, eta dena horretan geratu zen ez. Baina, bueno, gero baditugu beste batzuk, turraren ondoren ere, gogoratzen naiz, turraren ondoren nolabaiteko kriterium batzuk ere izaten dira, ez? Gero, Belgika Holanda aldean oso ohikoak dira, eta gogoan daukat, bueno, nolabait kotxean eramanten gituzten hoteletik kriterium horietara, eta gure bizikleta beste kotxe batean, bueno, goiko parrian edo zijoan, eta koratzen naiz kriterium batera iritsi ginenean, nire bizikletagatik galdetu nuen, eta
arduradun zegoen mutilak, nolabaiteko alako larretasun batero ikusi nion, ez? Eta bidean, gero kontatu zidan bidean galdu egin zuela. Autopistan egan egin zuen bizikletatek eta kamioi batek gainetik pasa zuen eta beraz haukan urduritasuna, baina nolabait ere beste batek ekarri zidaten eta korrektu. Hor, zuek zuen bizikleta duzue, pentsatzen dut, zuetara egokituta, zuen fisionomiara egokituta, gero badituzue gehiago noski, baina normalean bat izaten duzue erabat prest, zuentzako? Bai, taldean ez dago arazorik, ez, baina momentu horretan nire eskura bat zegoen, ez, baina taldean gainera liderrek bikotxeetan bigarrengo bat bana izaten dute, kamioen beste bat, eta normalean ere etxean beste bat izaten dugu entrenatzeko, normalean bidai guztiak maletarekin bakarrik egiten dira, ez, batzuk bizikleta badukazu lasterketetarako, beste bat etxean, eta gero errepuestoak. Eta normalean, lasterketan dietan edo txikietan baita ere, ikusten da, taldekide ezberdinetakoak izan da ere, harreman ona duzuela elkarren artean, alaxe da? Bai, jakin, badira txerrendulari taldekide batzuk ia urte guztien ikuste ez dituzunak, ez? Baina urte hasi aurretik, bai abenduan eta bai urtarrilean, nolabaiteko konzentrazioak egiten dira, hor bai taldekide guztiak egoten ginela, eta batzuekin, nire kasuan behintzat, ni nolabaiteko lasterketa egiten dituen lasterketak, etapetako lasterketak izaten ziren. Ezen oizkoa niretzako, urte hasierako klasikak egitea, ez? Aldiz beste batzuk klasikak gehiago egiten zituzten. Hoiekin, kasik urtarrilean, horren urtera arte despeditzen ginen, ez? Baina, bestela gehienekin ere hartu bena, edo ez bakarrikan lasterketan egoten ginelako, mesuz edo telefono zer askotan galdetzen ziren gauzak, eta azkenen familia bat bezala ere bada, ez? Ordu asko konpartitzen dira beraiekin, eta gainera, kirol zuzendariak ere, saiatzen dira, lasterketa ezberdinetara joaten zarenean, nolabaiteko normalean gainera geletan beste taldeki batekin egiten dalo, binak egiten dugulo, eta horri saiatzen dira, ondo uztartzen edo bat aldatzen ere bai, ez? Hartu eman horiek, sakonagoak egiteko. Eta talde artean, talde ezberdinen artean ere, normalean txirrindularien artean, pikaren bat egongo da, seguru? Bai, guztoko ez dituzun jendea ere beti dago, ez? Lantoki guztietan bezala. Baina, nik uste hor gehiago gertutasunak egiten duela, nolabaiteko elkartze hori, ez? Normala ere bai da, naiz eta, ni hemen Euskal Herrian bizi nintzen, baina, baziren bai Patxibila edo Juan Magarat edo beste talde batzutan zeudenak, baina, askotan lasterketa berdinagoa zenean aeroportuan koizitzen genuen, ez? Eta, orduan bai, edo bazkaldu edo kafetxo bat hartzen zela elkarrekin, eta hori ere oizkoa izate zen. Eta kapetan, 5 ordu, 6 ordu, luzerako ematen du, etapa bukaeratan akaso ez, ja kontzentratuago, baina hasieran zertaz hitz egiten duzue, lasterketaz, beste kontu batzuetaz, zertaz hitz egiten da? Askotan, segun zein txerrendularekin zaudenak, ez? Batzuk izaten dira, nolabait ere beti ere, lasterketako temaren batea ateatzen dutelak, baina bestela edo zer gauzetaz, lagun bat izango balitzake, edo familiataz, edo oporretara nora joango zaren, edo konversazio oso normalak. Eta orokorrean, zure ibilbideari erreparatuz, ez nola hasi zinen zu txirrindularitzan, ez nola hasten zaren? Gure familian, nire aita zikloturista zen, nik ikusten nion igandero bera bere lagunekin ateratzen zela, ez? Eta aita horrela ikusita, nik ere nire amari hori eskatuko nion, ez? Nahi nuela txirrendularitzan hasi, nik anai bat du gaztegoa eta berak ere nire pasuak jarraitu zituen. Baina, importantzia handiena hepatiti batek izan zuen. Nik hepatitisia jasan nuen gaztean itzela eta nik uste dut orduan izango nintzela bai amari bizikleta hori eskatu, eta berak ere nolabait egoean egoteko modu hori ikusi zuen bakarra, egoten banitzen, nolabaiteko bizikleta hori proposatu zidan ekarriko zidala, eta araritzi zen, eta gero Zubiliko txirrindulari eskolan apuntatu, eta pauso guztiak pasatuz, nolabait azkenean lortu genuen txirrindulari profesionala izatea. Gero, aipatzeko ere, zu beko kategorietan bintzat, pistan eta ziklokrosean ere aritu zinen, hainbat domina lortutako zera gainera,
Gero errepidera salto baterako den nola erabakitzen da? Gustoagatik edo emaitzengatik edo nola hartzen da erabakia? Oihartzun gehiago duelako errepideak edo? Bai, nik uste dut hor zerikusi handi egiten duela errepidean nik uste dut nolabait ere eskola guztiek egiten dutela, baina bai pista hemen sorta daukagu Donostiko pelodromoa gertu daukagula, baina Usurbileko eskolan aldiz tradizioa zegoen zikokrosa egiteko, gainera klubean ere bagenituen nolabaiteko bizikleta batzuk non erabili zintezkenak, eta horrela ziginen, ez? Pista ere, esan dizuan bezala gertu zuzanatik ikutu batzuk egiten dituen, baina gustoko nuena zikokrosa zen. Eta gainera, prestaketa bezala ondo etortzen zitzaigun errepiderako eta asko egiten genuen, ez? Gainera, neguan, badakizu, eskolatik irten ondoren, argi ordu asko ez daude, eta gainera zikokrosa zebe badu oso intensoa eta denbora gutxien egitekoa da, eta ondo etortzen zitzaigun, eta gainera nik uste dut teknika eta hartzeko ere oso ondo datorren gauza badela, txirrindulari formakuntzan, baina beti ere importantzia errepideari ematen genion. 1998an debuta Euskaltelekin, 2009 arte, 11 denboraldi etxeko taldean, urte horietan zehar maila oso onean, 2000 garnean okerezpanago, bigarren postuan amaitu zenuen Dofinen, Euskal Bizikletari irabazi zenuen, lehen urtetik dagoeneko erregulartasun bat, emaitza onak dagoeneko. Bai, aipatu lehen hori, ez? Nire ezagorretako bat hori zen, ez? Batez ere, agian ez neukan askartasun hori espiritean edo talde txiki batean irabazteko, baina oso regularra nintzen, ez? Erlojpeketan ere ondo moldatzen nintzen, mendian ere ondo defendatu agian denbora ateratzeko ez, baina honenekin egoteko kapaz nintzen eta horrekin emaitza onak lortzen dituen, ez? 2005an sortzen da UCI Pro Tour, hor giroa korritzen duzu, justu debuta Euskaltelekin, emaitzatzen aparteko izan, baina ez dakit ez zitzaizun erakargarri egiten giroa edo turrarekiko obsesioak nolabait itzaldu egiten du Italiako lasterketari dagokion? Urte hartan pentsatu genuen zerbait ezberdin egitea, prestaketa zerbait aldatzea, eta horregatik giro eta turra egin genuen, baina bat estimulo ezberdinak sortzeko prestaketa horretan, ez? Baina, nik ordurako baneukan susmo bat, nire gorputzak bazeukala alako biorritmo batzuk, nun urte sasoi batzuetan errazago egiten dituela gauzak, eta gero denborarekin, errazago ulertu nuen, ez? Nire denbora aldia maiatzetik aurrera asko zerrezago izaten zen, ez? Maiatzean, beskat eguraldi honak, beroa, etortzen zenean, gauza gutxi eginda hobeto jartzen ditzen, eta orduan hasten ditzen disfrutatzen, ez? Hor 2012an Euskaltel Euskadiren kirolkudeak eta berriaren aurkako sinatzaileari izan zinen, ez? Hor, maila zaizteko aukeraren aurrean filosofia aldatu zuten. Ez dakit nola oroitzen duzun zuk hori, momentu hori. Pena izango zen, hori seguru, baina... Bai, eta, orduan buruan zaude denak, erabaki horiek hartu zituzten, nun ez genuen ulertzen, ez? Nunbait urte asko egin dituen atzetikan, nolabaiteko filosofoia bat defendatuz, eta nik uste dut maila mantentzeko arrazoi bezala, ezin zela gauza horiek ahaztu, ez? Bestela aurretik egin dituen gauzak ez zuelako zentzurik, ez? Eta zerbait munduan zehar erakusten joan baginen aurreko urte guztietan hori zela, ez? Euskaltel Euskadi bat Euskal Txirrindulari sortutako talde bazela edo Euskal Herrian sortutako txirrindulariekin, ez? Eta horregatik sinatu genuen desadostasuna hura. 2017an uzten duzu txirrindularitza profesionala, Donostiako klasikoan, hau kurioso egin zait, denboraldi aurrez eta amaitzen bere, ez dakit nahita hartutako erabakia zen, aurre ikusita zen bertan erretiratzea? Bai, ja azken urteetan ere, hori txirrindulari batek, erabakia ez dizut esango askoz aurretik hartuta neukala, baina batez ere turrean hartu nuen ziur erabaki hori, ikusi nolako argi eta garbi eta agia da konversazio hori gero eta gehiago atatzela nire familian eta etxean asko komentatzen genuela eta nolabait entrenamentuetan ere nire ametxetan ere nolabait irudikatu nuen, ez? Bukaera bat eta gainera alaxe azaldu nion taldeari, ez? Gustatuko litzaidakeela bukaera horrela izatea eta beraiek ere ondo ulertu zuten ideia ona bezala.
eta bueno, alaxe esan zen, ez? Egia esan, bueno, berezia ere bada, esan dezun bezala, bueno, denboraldi erdian ustea txirrindularitza, baina bueno, egia esan egun polita izan zen eta berezia, ez? Etxeko, bueno, gertuen dagoen lasterketan, txiki-txikitan, bueno, ikustera joaten ginena, han gero izaten zen kriteriunen ere gauean han izaten ginen, eta bueno, bertan amaitzean ere kilobizitza polita. Gainera, zure lehen urtean uste dut korritu zenuela Donostiako klasikoa, ez da? Bai, izan liteke, bai. Bueno, dena den behin txirrindularitza profesionala utzita ez duzu, bueno, jarraitzen duzu, txirrindularitzai lotuta, ez da? Gauz ezberdinetan, baina ari zara. Bai, hori da, ez, bueno, txirrindularitza, bueno, benere kirol bizitzan jende asko ezagutu dut, ez, eta bueno, esparru ezberdinak ere bai, ez, eta bueno, zerbaitetan ere atentzioa deitzen bazidan, bueno, teknikoki erabiltzen genituen gauzak, ez, bai bizikletak, bai dauden erropak, eta bueno, utzi bezain pronto etxe ondo euskal markarekin hasi nintzen lanean, eta bueno, bertan gauza ezberdinak egiten ditut, ez? Bueno, bizikleta marka ezberdinak ere bai, gaur egun Orbearekin nago, eta bueno, horretan jarritzen dugu, ez? Bueno, aktu ezberdinetan egoten, bueno, zikloturista martxetan, nolabaiteko abenturetan ere bai, desertuan, bueno, mendiko bizikletan egiten diren gauza ezberdinekin, eta bueno, gauza ezberdinak probatzen, eta bueno, bentsat ondo pasatzen dugu, gustatzen zaite egiten dudana, horrek ere, bueno, aterarazi egiten ditere bai, gutxiago kostatzen zaite bizikleta gainean egotea, gustura egiten dudan gauza bada ere bai, eta bueno, horretan gabiltza. Postekoa da. Bueno, gainera, etxe ondoen txirindularitzako arropak egiten dituzue, eta txirindulari handiek jantzi dute gainera, ez? Indurain tartean, Perico Delgado, zuk ere jantzi duzu. Gaur egun zein da tendentzia, zein norabietan ari zarete hobekuntza teknologikoak eta egiten? Bueno, gauzaz desberdin asko datoz, ez? Adibidez, bueno, teknologiak asko egin du hobera horretan ere, ez? Orain dela urte batzutako txirrendularekin alderatuta eta orain ikusten ditugunak, gaur egun, bueno, nik uste dut eguraldi mota ezberdin guztietarako jantzi ezberdinak dituztela, ez? Orduan bat, gehienez bi zeuskaten aukeratzeko eta gaur egun klasiketarako maiota dute, eguraldi beroa dagoeneako, bueno, labaiteko sare moduko ere bai, eguraldi hain ona erako ez, bueno, misto bat ere bai, lojupekoetan, bueno, likra oso ezberdinak, oso mono bereziak erabiltzen dituzte, dorsala sartzeko boltsillo ezberdinak bai, kaskoak ere bai. Kaskoak aerodinamikoak dira, erorketareko etxe ondone badugu alako material berezi bat nun erori eta bueno, puskatzea imposiblea dena, dinema deitzen dena, gauza asko daude, ez? Gaur egun, bueno, datozenak eta bueno, saiatzen garenak txirrindularien hoberako aplikatzen. Aldatzen ez dena gaso, periodiko papera. Bueno, hori faiatzen ez duen gauza bat da, ez? Gaur egun ere erabiltzen dara, gainera, bueno, denok eskura ero, bueno, askotan, bueno, hendik ere ikusten dugu, ez? Bai, turrean eta, bueno, nun jende askok, txirrindulariei, bueno, ofrezitzen dien eta hartzen dutena, claro. Bueno, badagor pasarte bitxi bat, 2018an, Tom Dumolanekin, maiota galdu zela, etzela galdu, ze gertatu zen hor? Bueno, justu kasu berezi bat izan zen, ez? Bueno, jakin turrera doazen txirrindulari guztiek normalean, bueno, urteko jomuga nagusietakoa den, normalean talde guztiek, bueno, askotan diseinu ere aldatu egiten dute bertarako, ez? Bueno, kasu honetan ezen hala izan, baina, bueno, erropa guztia berria, bueno, jasotzen dute, ez? Eta bueno, Dumolan kasu honetan munduko txapelduna zen, eta bueno, buzo berezi bat ere bazeukan, ez? Nun hortzadar koloreak zituena. Jaso zuen, baina, bueno, agian oso erarkargarria ere bai, ez? Autobusak askotan irekite egoten dira, nun etapa ondoren, bueno, mekanikaleria, masailariak handabiltza bueltaka lanean, eta bueno, kuestioa da azken elojopeko ere itxitakoan, bezperan buzo hura bilatzen hasi zela eta falta zela. Norbaitek, bueno, gustoko izan zuen eta eraman zuen. Sortea izan zen ere, bueno, kasu horretan gainera etxe ondo justu oporraldia hasita zegoen eta bueno, josten ibiltzen direnak ere etxera joan da ziren, baina bueno, gertutasuna Baiona inguruan izan zen elojupeko hori eta bueno, bueno, hartu zen reto bezala eta etxe ondon egunean bertan erlojupekoan 3-4 kaldera hasten zen, goizean bertan
bai, moztu, estanpatu, josi, eta bueno, iritsi ginen ematera, bueno, tondu moleni erterarako, bueno, buzo grabandikan beroa zegoen. Izango zen, gainera okerrez baino, irabazi egin zuen, segundu Gainera, bategatik. bai, segundu bategatik irabazi zuen. Akaso Maiotak izan zuen bere segundutxoa, Bueno, etxe ondan ala pentsatu nahi dugu behintzat, bueno, izan genuela hor alako aletxo bat. Bai, eta podiuma ere, bai, gainera lortu zuen. Bueno, lasterketan ere jarraitzen duzu, noski ez profesional mailan, baina bueno, desertuan ere ibili zara, ez dakit, nola da desertuan lehiatzea biziketan? Bueno, ezberdina da, ez, jakin, bueno, Titan Desert lasterketa, bueno, abentura bat ere bat dela, ez. Bueno, indarrak neurtzen dira bertan, baina bueno, pixka bat estrategiak eta bueno, nolabaiteko bide bat ere badukazu track bat, baina bueno, ez dago markatuta, ez? Eta bueno, organizazioak ez dizu aditzera ematen, baina bueno, pixkat jaioa baldin bazara askotan bidezorrak ere ikusten dira, ez? Eta bueno, ikusten badituzu eta hartzen badituzu, bueno, denbora asko ere irabazten da, ez? Eta bueno, horte ere badago pixkat, ez? Bueno, halako mugimendua eta bueno, beste egun batzuetan ere zuk egin behar dezutarako hori, bueno, irikia dunak ere pasatzen dira eta bueno, Dakar estilokoa, ez? Bai, hori da, ez, bizikletan askoz mantxoagoaz, kotxe eta motoetan baino estileko zerbait da, ez? Pixkat esentzia horrekin eta gero kanpamendu modukoak ere montatzen dira eta bueno, bertan ere nolabaiteko komodidea ez da hoteletan bezalakoa eta bueno, bertan elkarbizitza polita sortzen da, ez? Elkarri lagunduz eta bueno, berozalea izanik hangoa gehiegi da edo ez da? Aurtengo kasua nik uste gehiagizko izan dela, ez? Garminean ere 29 zenbaki ikusi dut eta bueno, aurtengoa gehiagi izan da, baina bueno, batez ere organizazioa saiatzen da anoan agundetan ura nahikoa izaten, gainera, bueno, obligatorioa da 3 litro salidatik ere ematea, bidoi ez gain alako motxilatxo bat ere ematen dugu urarekin eta bueno, ura ez da falta izaten. Lehenera aipatu dugu, ez, askotan txirrindulari batzuek behintzat profesional maila utzi eta normalean baztertu egiten dutela biziketa ez dute zer jakin nahi, esan diguzu zure kasua ez dela hori, baina bada garrantzitsua, ez, gainera bueno, txirrindularitzak aso baztertu dezakezu, baina oraindik ere jarraitzea kirola egiten eta intentsitate altu xamarrean behintzat bihotza eta zaintzeko, ezta? Bai, hori da, ez, gainera bueno, medikuek ere hori aholkatzen dute, ez, jakin, bueno, guk egin duguen kirola, bueno, goi mailako izan dela, argi dagoena goi mailako kirola osasuntxua, ez dela, ezagian lasaiago egitea osasungarriagoa da, ez? Baina, bueno, ez dena ona ere bai da segituen etetea, ez? Eta, bueno, horretarako ere, bueno, aholkua jasotzen ditugu, bueno, gure kirol bizitza maitetakoan, eta nik uste dut garrantzitsua dela jarraitzea, ez? Nire kasuan nik prozesu hori errez eraman dut, gogoan dut Donostiako klasikoa amaitu, eta bueno, kasi segiran jarraitu nuen ere bai, ez? Gainera gustatzen zaidalako, ez? Ingurua ditun lagunak ere asko ditut bizikletan ibiltzen direnak, eta bueno, kostatu gabe egiten dugu gauza bat, azkenean bueno, bizitza filosofia modura ere bada, eta bueno, familian gainera gaur egun nire alabek ere bueno, txirrindularitza praktikatzen dute, nire emaztea ere ateratzen den horietakoa da, eta bueno, gurpilak ez dira falta gure etxean. Balberde, ez da garduan, ez? Utzi, baina oraindik ere uste du zerbait irabazi duela gutxi, ez dakit, hor jarraitzen du. Bai, nik uste dut berari ere antzeko zerbait gertatu zaiola, ez? Berak erabaki du noiz izango zen amaiera, eta nolabaiteko dolu bat baldin badago txirrindularitza profesionala bukatutakoan, bueno, nik uste dut guk hori aurretik eman dugula, nolabait ere, bueno, hori ero pixka bat, bueno, ja digerituta dukagula, eta orduan prozesua errazago eman dugu, ez, ortegunak izan gara horretan ere. Bueno, eta pixka bat aktualitatean kokatzen bagara, gaur egun pentsatzen dut, bueno, txirrindularitzak etuti jarraituko duzula, lasterketak eta, inbidia puntu bat ematen dizu, egindako egina dago, nola ikusten duzu? Egia esan, asko jarraitzen dute, gaur egun bueno, txirrindularitza bai telebistan, eta bueno, hemen gertu dagoenean Euskal Herriko itzulia, eta gainera etxe ondorekin lan eginda ere, nire lan batetako parte ere bada, bueno, janzten ditugun txirrindularietatik gertu egotea, problemaren bat badugote edo beraiekin hartu emanen egotea, eta horrek, bueno, aktualitatean egotera behartzen hau.
Eta bueno, baina kirol kompetizio hori nik uste dut hori ja ez dudala faltan botatzen, faltan botatzena da, lehen aipatu dugu azkenean bigarren familia bat bezala ere sortzen dela, eta bueno, beraiekin ikusteko gogari izaten da, eta bueno, horretarako lasterketak aprobetxatzen ditut, eta alde horretetik asebeteta geratzen naiz. Nola, gero gure euskal txirrindulariak ez kontuan hartuta, ez dakit nola eskribatuko zenuken euskal txirrindulariak turrean batez ere eman duten maila nazioartean eta gaur egun dagoen maila. Bueno, nik uste dut talde askotan, azken urtean ikusi dugu ere, baditugula munduko talde honenetan ere euskal txirrindulariak, eta gainera oso estimatuak direla pentsatzen dut, ez. Nik uste dut fama ona daukagula txirrindulariok, euskal txirrindulariok talde ezberdinetan, ez. Nik uste dut oso nobleak gerala, gainera besteengatik lan egin berdean ere dena emate duten horietakoak garela, eta estimatuak dira. Egia da, beti bezala, zikloak egoten direla, ez? Txirrinduaren agian, gaur egun Euskaltel Euskadi ez daukagu goi mailan, eta argi dagoena da, munduko lasterketa honetan, Euskal txirrinduariak gutxigo direla, Euskadi zegoenean baino, baina taldeak hor jarraitzen du, ez? Eta momentu honetan nik uste dut bere papela beste bat dela, agian, goi mailara joateko bidean egon behar duten talde horietakoa da momentuz, eta nik uste dut garrantzitsua dela, ez? Gainera, gaur egun afizio mailan dabiltzanak, sub-23 kategori horretan nik uste dut horrelako herramienta bat behar dutela, ez? Jauzi hori emateko, eta gero horre balio bat dute horretik, goi mailara salto egiteko, ez? Eta etorkizunera begira, hor baditu, Landa, Bilbao, Izagirre, baina dagoeneko Astarloza berak esaten zigunez, zuen garaiko gazteak zirela horiek, baina orain ez dira ikusten hain maila altuan, ez, sakapen nagusirako, edo hor lehian ibili daitezken txirrindulariak baditugu batzuk, baina ez akaso hain goran ibili daitezkenak, nola ikusten duzu etorkizuna? Beti, esan dizuna, zikloak egoten dira, ez? Agian, orain urte batzuk pasa beharko dute, agian salduko ez direnak, baina beti daude. Horregatik da oso garrantzitsua lan egiten jarraitzea kategoria txikiagoetan, eta batez ere gaur egun ikuste dut afizionatu mailatik profesionaletara salto, batez ere World salto jauzia oso handia da, eta bitartean nik uste dut gaur egun Euskaltel Euskadin, Ken Parkma, Caja Rural, talde hauek egiten duten lana beharrezkoa dela, ez? Jauzi hori txikiago izateko eta bitartean egon behar duten zubi bezala, ez? Aipatu duzu arrobiaren garrantzia, aurten polemika ere izan da, ez? Turra bai, oso ondo dago, honeakarri, baina gero B kategorietako lasterketa batzuk egon dira ia egin ezin izan dituztenak, ez? Ez dakit zure iritzia, zure ikuspuntua nola den. Nire horretan kritikoa naiz, ez? Azkenean, hausnarketa bat egin behar da, ez? Kapaz gara munduan zehar urte oro egiten den eventoik handenetako bat ekartzera, etxera. Gainera, Frantziako turra izena daukana, Frantziatik atera eta gainera hemen hastea. Baino gero abertze gertatzen den, ez? Nik beldur naiz, gero nolabaiteko halako pasamortu edo lehorte bat etorrekote den, ez? Nik uste dut hor autokritika egin behar dugula eta jarraitu B kategorietan eta horretan inbertitzen eta gerora ere txirrindulariak izateko, ez? Esan bezala Bilbotik abiatuko da urten turra, euskal txirrindulari gisa, ez dakit nola sentitzen zaren, ilusiorik egiten dizun, ilusio berezirik edo? Bai, nik uste agian, gerturatzen badago, ez, hilabete eskasera gaude, eta, nik uste konturatuko garela hasten denean gaur egun zer den turra, ez. Jakin, gaur egun bai Bilbon eta Donostian eta Gasteizen eta Amorbitan hasiko den etapetan, dauzkagun hirietan dagoeneko zaila da, turra bezalako edo bukaero edo ertera bat egitea. Oso handia bilakatu delako, ez? Eta konturatuko gara, agian, txirrindularitza hain zale ez direnak ere, nolabaiteko belarrak gogorrituko zaizkigu, zergatik, eragozpena handiak sortuko dira ere bai, egun horietan,
baina, bueno, jakin ere, alako retorno edo, bat edo dezakela, hemengo sektore guztietan, eta nik uste dut hori garrantzitsua dela, ez. Hori xegatzen, gainera urten, lehen 3 etapak hemen izango dira, baina Pirineoak segitu ditugu, gainera, lehenengo astean oberazpanago, beraz. Hori da, sobredosi badukagu, ez, lehenengo aste horretan, ez, eta nik uste dut asko izango direla lehenengo etapa horietan hemenengo dena, eta gero Tourmalet eta, mendate horietan hurbilduko garenak. Zu nondik, nola bizituko duzu, aurtengo turra? Bai etxe ondo bezala, jakin ere, Euskal Herriko markek ere, bai etxe ondo, bai orbeak, marka askok aprobetxatuko dituela, eventu handi bau, bere bezero honenak ere ekartzeko, eta gauza berriak ere jakin ere turra erabiltzen dela azkenean, nobedade guztiak ere aurkezteko, eta kasu honetan, marka hauek ere aprobetxatuko dute, ni inguru horretan ibiliko naiz, etapataz ere gozatu nahi dut, eta kirol bizitza utzi nuenetikan ere, saiatu naiz urtero gero Pirinioetara mugitzen, eta urten ere asmoa daukat. Ederki, mila esker, Aimar Zubidia, gurean izateagatik, eta espektakulo on batek, espero digun, ez, hemen gure errepidetan, eta baita Pirinioetan ere, eta orokorrean turra politia izan da dira. Hori da, eta ia gure Euskal Txerrenduareak punta ditugun. Oso ondo, mila esker. Let me go. Stop trying to let me go.